Eta gero, jateko generok, kubiertoak eta... Kubiertoak, bai, bai, kaso trebuen dugu duen plater barra eta sarritzen fuentea betara, eta antik. Gero akabun, bai, gero... Orduan, danok jaten zen duen plater fuente betetik. Bai, bai, gero, altri platerak, eta ingiru, bai, Zauzoi beten fuenteak, erdin... Eta lapikoko akasureko inabak edo, erdin imini eta danak erditik. Bai. Bakotxa bere kollareagaz. Gero, ja, hartu ziren, ba, gure iztezan, eta ikarri zen, ja, platerak, sakonak eta xalak. Eta gero, hartu ziren, ba, horri lehen, erdin imini, Bai, bai.